egun hartan, munduko animaliarik zoriontsuena zen. Han zegoen, bere ohean etzanda, lo, ametxe derrean. Haze belarra. Haze nario gozoa. Bat batean, kota brum! Teiatua bera etorri zitzaion. Kanpora irten eta... elefante bat, etxearen gainean eserita. Altxa hortik berehala, mutur luze hori. Barrika baten antzekoa zara. Hipopotama zure aldean euli bat da. Aizu, teman jarraitzen baduzu, zure gainean eseriko naiz. Bai, saiatu. Eztabaidan jarraitu zuten. Elefanteak marruka eta erbiak hortzak erakusten. Ondoko zuaitzean mozolo bat zegoen. Lo egin nahian, baina jakina, zarata haiekin ezin. Aizue, ez alduzue, amaitzeko asmorik ala. Egin duelu bat eta kitxo. Duelu bat? Burruka? Bai, ni prest nago. Elefanteari asko gustatu zitzaion mozoloaren proposamena, bazekielako bera indartsuagoa zela. Baina erbia ere etzen ikaratu, ni ere prest nago. Elefanteak egin zuen lehenengo erasoa. Aurreko hankak altxatu eta bombo! Lurra dardarka jarri zuen. Baina ez zuen, erbia azpian harrapatzerik lortu. Erbiak bat batean, taka! Sagu txiki bat jarri zion sudurrean elefanteari. Elefanteak izututa burua giratu zuen. Beitu, tigreak eta errinozeroak ez dute elefantea beldurtuko. Baina sagu batek orman gora jar dezake. Taka berriro. Beste sagu bat jaurti zion. Eta animaliatxoa elefantearen belarrian sartu zen. Eundokoa izan zen. Elefantea nora ezean abiatu zen. Erotuta. Tipirrita parra baldar. Lukasi joen. Urre, irakina bota izan baliote bezala. Ura ikusita, sabanako animali guztiek erbia zoriondu zuten. Baita mozoloak ere... Ondo egina, txikito. Izan ere, guztioi gustatzen zaigu ikustea, txikienek, batzuetan, handienak menperatu aldituztela. Batzuetan.